Euskal Herrian bake justu eta iraunkorra lortzeko aukera errealak mai gainean jarrita daudela ziurtatu du Sortuk. Gatazkaren konponbiderako bi giltzarrien inguruan alderdiak gogorarazi du etaren armagabetzeari eta presoen etxeratzea bideratzeari begira aurrera pausuak emateko baldintza guztiak betetzen direla. Estatu Espainiar zein frantziarrak proposamen serio eta zentzuzkoak izan dituzte eta dituzte momentu honetan mai gainean, eta berriki presoek egindako adierazpenek hori berresten dute, bai eta etak azken hilabeteotan eginiko adierazpenek. Bestalde, Europako eta Europaz kanpoko hainbat herrialdek Euskal Herriak bizi duen gatazkari amaiera emateko azaldu duten presutasuna azpimarratu nahi izan du Barrenak eta era berean adierazi du ez dagoela haieteko adierazpenean hitzartutakoak ez garatzeko aitzakiarik. 2011ko urriaren 20az geroztik, Estatu Espainiar eta Frantziarreko gobernuek haieten jasota dagoen ibilbideari ekin diezaioten beharrezkoak diren baldintzak ematen dira. Frantzia eta Espainiako gobernuen bake prozesuak blokeatzeko asmo horri helduz, Barrenak EAJari leporatu dio egoera horren aurrean erakutsi duen jokabide arduragabea. Ikuspegi eta helburu alderdikoi hutsak izanik buruan, eta hori da PNV-ren jokabide tamalgarria argitan eta agerian egiten dutena. Hau guztia honela, Barrenak adierazi du bihar Iruñean hasiko den bake prozesuaren inguruko foro soziala aukera paregabea izango dela prozesuaren nondik norako ez jabetzeko. Batzuk ahal guztia egiten dute bake prozesua blokeatu dadien. Guk etxaiaren, bakearen etxaiak betze ditugu, eta hor kokatzen ditugu Alderdi Popularra eta beste eragile politiko mediatiko batzuk, nahiko lukete hori horrela izatea, baino bake prozesuaren arrakasta eta bake prozesuaren bideragarritasuna ez dago PPren eskutan, baizik eta Euskal Gizartearen eskutan, eta Euskal Gizartea etengabe ari da inplikatzen bake prozesuak aurrera egiteak daukan behar horretan, eta zentzu horretan, esan dudan bezala, foro sozialak hori erakutsiko du behin berriro ere.